batekoa naiz, bere izatean gogoz, bizi nahi duen asmoz, ukatzen zaio oro. Herri txiki batekoa naiz, bere izatean tinko, oldartzen daune oro, borrokatzen da gogor. Ez du arima saldu, gaurko Euskal Herriak, Euskal Herria bertzale borrokari pentsalariak, ez du bere arima saldu nahi, baizik atxetu. Zuten beren arima saldu atzo, Elgetan, Talamuan, Txoluden, Artxandan, Euskal Herriko mentilak beren odolaz gorritu zituzten gurari. Ez dute beren arima saldu gau, eien aurren, ezpatak gizonei buruz buru begiratuz, eskumuturrak loturik baina bihotzak libro, euskeraz oiuka, heriotzaren aurrean kantuz, beren abertzaletasuna eta zuzentasun egarria dealarkatu dute gure anai gazteok. Ez eta borroka hontan beren urterik oberenak nahiz espetxean, nahiz etxetik kanpo aramazkiten abertzan. Izan ala ez izan, bizi ala hil, horra zertan den gaur gure herria. Herri gisa zapaldu nahi bagaitue, herri gisa eman behar dugu borroka, abertzale guztiok elkarturik, agintaritza bakar baten menpean. Da borroka hori, oraindik luzea eta latza izanen baita, bidean anaia erortzen bazai, lepoan hartu asegia hor. Nundugu duintasuna, nundugu adorea, gure herriaren naia, non nahi eta noiz nahi, zapaltzen ikustean, gure herriaren izatea, non nahi eta noiz nahi, zanpatzen ikustean. Herri txiki batekoa naiz, bere izatean gogoz, bizi nahi duen asmoz, ukatzen zaio oro. Herri txiki batekoa naiz, bere izatean tinko, oldartzen daune oro, borrokatzen dago.